Bueno, eguerdi on guztioi, eta eskerrik asko deialdi honetara etortzeagatik. Urtero moduan, aurten ere, txiki eta Otaegi oroituko ditugu. Angel Otaegi eta Juan Paredes Txiki. Beste hainbat burkidek bezalaxe, Euskal Herria askatzeko ahaleginean beraien bizitza eman zutelako. Eta horri lotuta sortuk urratsa eman eta memoria ariketa bat egin asmoz, ekitaldi eta mobilizazio desberdinak antolatu ditu. Hau esan da, adierazi beharra daukagu, kezka handiz bizitzen ari garela, interes politiko hainbaten eskutik, memoriaren eta kontakizunaren alorrean gertatzen ari dena. Ezarri nahi guten ikuspegi mugatu, manipulatu eta desitxuratua oso kezkagarria da guretzat. Azken aldian, adibide argi bat aipatzekotan, aipatuko genuke Gasteizko melitonumaren kasua. Zer eta diru publikoz hornitzen dena. Eta bertan, Meliton Manzanaz bezalako torturatzaile fasista bati gorazarre egiten zaiola, herri honen alde lan eta jarduna egin duten hainbat eta hainbat biktima bazterrean utziz. Pertsona guztiak, eskubide guztiak, memoria guztia, hor gure konpromezua. Azken batean, sufrimendu guztien aldeko aldarrikapena egiten dugu. Guzti guztiena, batzuena zein bestena, baina inor bazterrean utzi gabe. Horrela soilik eraikiko dugulako herri honetan, beharrezkoa dugun kontakizun partekatua eta beharrezkoa dugun elkarbizitza justu eta demokratikoa. Irailaren 27ari loturiko ekitaldi hau urtero egiteko konpromezua berresten du sortuk. Aurrera egiteko oroitzea ezinbestekoa daukagulako. Etorkizuna kontuan izateko iragana ezinbestekoa dugulako. Eta jarraitu nahi dugulako elkarbizitzaren alde urratsak ematen. Aurtengo zitarako aukeratu dugun leloa, Euskal Herria bihotzean independentzia da. Gure herriarekiko maitasunak sugarra izaten jarraitzen du herri hau bere askapen prozesuan aurrera egiteko. Eta era berean, independentzia da guretzako bide egokiena. Eta hori da Euskal jendarteari egiten diogun eskaintza. Irailaren 25ean, Oiartzungo polikiroldegian arratsaldeko 5:30etan sortuk memoria ariketa eta ekitaldia deitu du. Aldiz, irailak 27ean, auzo, herri eta eskualde guztietan aldarrikapen mobilizazioak burutuko ditugu Euskal Herria bihotzean independentzia lelopean. Aldarrikapena ezinbestean, oroimena debekatzen gaituen sasi demokrazia batean bizi garelako. Txiki, Otaegi eta beraien ispilu diren guztiak gogoan, Euskal Herria bihotzean independentzia. Todas las personas, todos los derechos y todas las memorias. He ahí nuestro compromiso. Reivindicamos la memoria de todos y cada uno de los sufrimientos, de unas y de otras, pero sin dejar a nadie al margen, porque sólo así podremos construir la memoria compartida y la convivencia que necesita nuestro país y ansía para ello. Como todos los años, Sortu va a recordar a Txiki y a Otaegi. Y hemos organizado un acto político el 25 de septiembre en el Polideportivo de Oiartzun para eso. A la vez,
el 27 de septiembre, bajo el lema Euskal Herria Bihotzean Independentzia, vamos a celebrar movilizaciones en todos los barrios, pueblos y comarcas de Euskal Herria. Eskerrik asko. Zain galderarik edo zerbait izango bazenute. Bueno, lehenik eta behin, esan behar da, larun batean egongo dian ekimena sare herritarrak deitua izan dela, eta beraz, berari dagokiola horren inguruko balorazioa eta eman beharreko azalpenak ematea. Eta bestetik, memoria ariketa honetan, memoriaren inguruko prentsa aurreko honetan, azpimarratzen dugu zein dan gure posizio politikoa. Pertsona guztiak, eskubide guztiak, eta memoria guztiak. Gure posizio argi eta sendoa. Bueno, gure urteloko ekitaldia eta urte luzez ospatzen ari garen oroimen ekitaldi hau jarraitzen dugu egiten. Bueno, beste eragile batzuk askatasun osoa dute beraiena egiteko. Guk guzti hau senideekin elkarbanatu dugu, gonbidatuak izan dira eta naiz eta aforoa mugatua izango den, badakigu ekitaldi jendetsua izango dela eta bertan gure oroimen ariketa eta gure mezua islatuko dugu. Eskerrik asko etortzeagatik eta gaur.